Idei suizida da kezka sortu behar diguna, ze da gero eta adin txikikoen artean ja ideia agertzen delako. Gizarte heldugabe bat diseinatzen ari gara, etengabe. Tribuan bizitzeko diseinatuta gaude, orduan hori aldatzen ez den artean, evolutiboki taldean bizitzeako da. Ikasleak zergatik egon behar dira bakarrik, hau da egin behar dugun galdera. Disrupzioz beteriko gelak ditugu bigarren hezkuntzan. Zientzia puntu-puntuan, Nafarroako Unibertsitate Publikoaren divulgazio zientifikoko podcasta. Emaiozu jaten adimenari. Heriotza ez naturalaren kausa nagusia da 15-29 adintartean dauden gazteentzat. Suizidioaz ari gara. Gazteen suizidioaz, nerabeen saiakerez. Gazteen arteko suizidio datuak geroz eta altuagoak eta kezkagarriagoak bihurtzen ari dira mundu osoan zehar. Gainera, saiakerak, ideia suizidak eta autolesioak gero eta maizago agertzen dira. Gurean ere bai, nolabaiteko prebentzioa lortuko badugu, beharrezkoa da suizidioaz solastea publikoki. Ozen, garbi, xuxen. Eta hortan saiatuko gara gaur, zientzia puntu-puntuan 24. atalean. Gaiaren inguruko mitoez mintzatuko gara Fernando Trebol Nafarroko Unibertsitate Publikoko psikologoarekin. Ni Fernando Trebol naiz, Nafarroko Unibertsitate Publikoko irakasle laguna naiz, eta nire eguneroko zeregina, Zangotzako ikastolan betetzen dut, DBH-ko irakasle eta lehen hezkuntza eta DBH-ko laguntzak ematen PT bezala. Psikologo bezala lan egiten dut hemen unibertsitatean, batez ere irakasletza graduko ikasleekin. Eta hor, ikastolan egiten dudan praktikakoa teorian esplikatu behar dut hemen. Honi hitz egingo dizuet gehiago nire irakasle lanetik zer eta nola lantzen dugun unibertsitateko ikasleekin. Ikasleek interesa daukate eta adibidez aurtengo ikasle bat lan hori jorratu du eta unibertsitate hontako Jaime Burrunez saria eman diote. Ikasle honek egin duena, Sara Casanellas izenekoa, aztertu zer egin behar den aurretik. Trafiko istripuz hiltzen direnen bikoitza hiltzen da bere buruaz beste eginda. Sufrimendua dago atzean. Sufrimendu handia. Fernando Trebol etorkizuneko irakasleen irakaslea da eta adituek diotenez, eskola leku egokia da sufrimendu hori antzemateko. Are gehiago, ikastetxeek paper garrantzitsua jokatu dezakete suizidio saiakerak prebenitzeko. Nafarroan adibidez hirukoiztu da suizidioaren ideia, ez suizidioa bera izatearena, ere egia da adinekoen artean areagotu da maila berean, hirukoiztuz. Horrek esan nahi du Nafarroan 3 baldin bat ziren, bere buruaz beste egiten dutena oraingoan izan direla 9. Horrelako ibilbidea izugarria da eta horretarako ez da txertorik inventatu eta ez dugu inongo neurri berezirik aurre etapetan edo idei suizidaren alderdian. Egiten da detektatzen denean suizidio intentzioa edo alegina, eta hor protokoloak badaude, Nafar gobernuak baditu. Idei suizida da kezka sortu behar diguna, ze da gero eta adin txikikoen artean ja ideia agertzen delako. Arrazoiak asko dira, ez da bat bakarrik. Hasteko, suizidioa gizarte arazo gisara ulertu behar da, ez bakarrik norbanakoaren kontua bezala. Bai, gizarte heldugabe bat diseinatzen ari gara, etengabe. Eta adierazle asko daude egunero. Orduan, berez esaten zaio gizarte infantilizatua dagoela. Orduan, heldu ez egitearen prozeso bat da. Orduan, persona bat heldutze prozesoan dagoena, biologikoa, psikologikoa, etendu egiten bat zaio guzti horretan hor dago borroka. Eta hori urrutitik dator, hamarkadak dira. Eta hezkuntzan horren inguruan hezitzaile garenok jakin behar dugu ezin dugula horrelako ereduei erreparatu. Profesionalak gara, ez gara editorial batek ematen digun materialean menpe egon beharreko profesionalak. Askotan esaten diogu eskola inklusiboa, ez dela egon behar erasorik ikasleen artean, ez dela egon behar horrelako gauza kaltegarriak, eta hoiek
saiesteko tresnak eta protokoloak diseinatzen dugu, baina ez digu esaten nola detektatu, nola egin behar duten. Esaten zaio zer egin behar den, baina nola hori gelditzen da beti gertatzen denerako, eta orduan ja, protokolo bat martxan jartzen da. Nik uste dut hor dagoela gakoa, orduan aspalditik hori dator, eta ez da egin ezer. Gizarte zeldua. Gizarte zeldu bat daukagulako. Zertan ikusten duzu? Ez dutela arazorik nahi, ez ditugula problemak nahi, esaten badigute txertatzera joan behar dugula txertatzera goaz, ez dugu eztabaidatzen, ez dugu dudan jartzen, esaten badigute hau programa hau dago Nafar Gobernu eta denok esartzen dugu, inork ez du zalantzan jartzen, ez dago eztabaidarik. Persona kritikoak egin behar ditugu eskolan, esaten zaigu zer egin behar dugu, baina nola egiten den persona kritikoa, askotan disrupzioz beteriko gelak ditugu bigarren hezkuntzan. Disrupzioan dauden jaio zirenak 2007ko krisi ekonomikoarekin, orain 4. mailan daude 16 urte dituzte. Horiek bakarrik krisian bizi izan dira. Orduan ez dute ikusten esperantzarik, ez dute hipojorik ikasteko, ez dute aleginik egin nahi, hori orokorran gure Nafarroan, ez dut pentsatu nahi beste hiri handi eta Europa edo beste mendebaldeko herrialdetan nola izango den, baina hemen da daukagu hori. Aldean abaritzen duzue? Bai, ez dute ezer egin nahi, disruptiboak dira berez, jaiotzez. Hori ikertu da ere, psikologiako tesiak eta gradu bukarako lanetan aztertzen hasia dira, olako lanak disruptibo izatea ez du negatiboa izan behar, baina horrela baloratzen dugu, ez gaude prestatutak, hezkuntzan. Eta orduan ikusten dugu ez egoki bezala. Eta orduan mantendu nahi ditugu betiko dinamikan, betiko didaktikan, betiko disiplina onartzearekin, eta hori adoktrinamendua beti leporatu zaiola eskolari, etengabe hori gertatzen da. Horren gainetik dago profesionala, eta jakin behar dugu noiz ikasle horren beharra heldutze prozesuari erantzun behar zaio. Hori dira gure helburu didaktikoak. Orduan ikasle horiek ez dute ezer egin nahi, atzeratu nahi dituzte klaseak, azterketak, erabakiak, orduan ilusioa galtzen dute, orduan hor gelditzen da heldu gabe izatea. Ze prozesu horretan moralaren garapenaz hitz egiten ari gara. Hori da moralaren garapenaz estadio ezberdinetatik pasa behar gara. Oso ezaguna egiten zaigu adibidez Perritx eta Porrotxek esaten dute sentitu, pentsatu eta ekintzara pasa. Hori da aurrezkuntza, lehen hezkuntza eta DBH-ko ezaugarri evolutiboak. Orduan, DBH-en daude pentsatzen egoteko, eta ez badiego usten edo ez dute nahi, hor dago gakoa. Gizarte ez heldua Trebolek dioenez. Hori alde batetik, baina ez bakarrik. Badira bestelako hutsuneak. Mendebaldeko gizartean umeak, nerabeak, bakarrik omen daude. Tribua ez da bere lana egiten ari, ez da sostengua ematen ari. Ez gaude, ikasle asko etxera doaz eta ez daude gurasoak, orduan lehen beti zegoen norbait etxean, ez dute esan behar orain egon behar dela ama, gare batean bezala, baina ikasleak zergatik egon behar dira bakarri, hau da egin behar dugun galdera. Lehen bazegoen babes hori, eta orain bihurtu gaituzte famili txikiak, guraso bakarrekoak, oso moderno bezala saltzen digutena, baina gabezi emozionala ez beterik dagoen gauza bat da. Bakardadeaz hitz egin duzu. Bai. Gazte eta nerabeen bakardadeaz. Bai, eta saltzen digute posible dela, ez bakardadean, baina gure psikologiako diseinua, gure garuna da tribuan bizitzeko. Orduan ez da bidea. Tribuan bizitzeko diseinatuta gaude. Orduan hori aldatzen ez den artean, evolutiboki taldean bizitzeko da beharra. Tribua ez da bere lana egiten ari. Ez, eta tribua da berdena heziketa esateko. Eskola, familia eta ingurunea, eta denon batera joan behar dugu. Tribuak talde handikoak direnean bitan banatzen dira. Adibidez, Amazonaseko zoetarrak. 50 kidetara iristen denean bitan banatzen dira elkarbizitza ziurtatzeko. Eta elkarbizitzan sartzen da guzti hau, denbora izateko, gure gertukoekin egoteko. Baina ez daude bakar, beti da heziketa taldekoa. Gure euskera, tribu edo giza talde batean bizitakoaren ondorio bada, gure etxea deitzen genuen. Ez nire etxea. Hizkuntza ja zen aintzinako zerbaitetik gaur egun arte iritsi dena, gure garuna horrela delako, ez bakarri euskara horrela delako, taldean bizitzearen beharra. Jakin min handia dutenentzat, adimen erneko jendearentzat, zientzia ... Suizidioaren inguruko mitoak eta uste okerrak zabaldurik dira. Horietako batzuk ekarri ditugu gaurko saiora. Errepasatu eginen ditugu banan-bana. Lehenengo mitoa. Suizidioari buruz galdetzeak eta hitz egiteak horretara bultzatzen du. Suizidioari buruz hitz egitea eta ez du inolaz ere horretara bultzatuko, baldin eta
aurretik esan dugun guztia kontuan badaukagu, ez? Heziketa prozesu baten beste informazio bada. Jendez, bigarren gerrate mundiala zizte egitea, beste gerra bat sortzea bada, orduan bai, ez? Eragina dago. Orduan hortik hasi beharko ginake, lehenengo gerra bukatu eta gero ondo biziko ginake. Hezkuntzan ez da horrela. Hezkuntzan ez da ura egurrez edo minbrez egindako saski batean botatzea bezala. Hezkuntza zerbait egiten dugunean beti gelditzen da heziketa prozesuan ikasleen garapenerako. Orduan hitz egitea eta esatea aurreko lan horiek egiten badira, ezinbestekoa da, ez da ekiditu behar. Zabaldurik dago oso ondoko ideia hau. Bere buruaz beste egin nahi duenak ez du aldez aurretik esaten. Ez hori da kontua. Esaten dutenak dira ideia daukatenak eta aurreratzen dira, baina triste dagoenean bezala, ez? Esaten dena da komunikatu nahi duena eta entzuten diogun edo ez. Da esateko modu bat, lehenengo esaten dut hau, gero egiten dut hau, komunikatzen den gara guztiok, ezinezkoa da ez komunikatzea. Beraz, suizidoan nahi duen pertsona ez duela esaten, ja esan du, aurretik. Ez dagoela gustora, ez dagoela atseginez. Jakin behar da interpretatzen. Bai, argi dago, aurrezkuntzan adibidez, eraso sexual bat jaso duen ume batek, margotuko ditu bere genitalak, ukitu dizkiotelako, bestek ez. Ikusi badituzte besteengan, margotuko diote besteei, baina ez berari. Prozesu evolutibo bada eta proiektiboa da. Ezagutu ditugu, margotu ditzakegu. Ukitu dizkigute, baina inork ez badu hori detektatu, inork ez badio freno jarri, gero bihurtu daiteke ezin egon bat bere bizitzan eta bere buruaz beste egitera, adoleszentzian edo auskalo noiz. Orduan, seinale horiek beti daude. Gu gara profesionalak egon behar duguna gure lanea horretara, ez editorial batean dagoen helburu didaktiko huts bat betetzera. Hori da, legea betetzea, ikaslearen beharrari erantzun behar zaio ere. Batzuk uste dute, suizidio saiakerak egiten dituen gazteak, arreta jaso besterik ez duela nahi. Bueno, gauza guztiekin bezala ez da. Triste dagoena negar egiten du. Izkutatzen denean da, kezkatu behar gaituen ez da, izkutatze horrek. Eta bai, ematen du, askotan hori dela, arreta jaso izatearena, azkenean bilatzen dugu, informazioa. Hau horrela pentsatzen dut, horrela sentitzen dut, ondo noa, baina, karo, txiki batek ez du esaten, ondo noa, baina adierazten dute. Gazte batek? Karo, are gutxiago, ateak itxi diogu, pentsa, adibide bat jarriko dut. Aurrezkuntzan komunak gelan daude. Lehen hezkuntzan ondoko pasabidean, eta DBH ez diogu usten joaten beti. Eta hori da, gako bat. Beharrak daudenean, goaz mugatzen bezala. Olako adibidearekin adierazi nahi dut, gertukoa izan behar dela, ez? Orduan persona horrek galdetuko luke. Eta gero gazte helduak direnak eta unibertsitatean ditugunak askotan ansiedadea arazoa dituztela ikasketekin eta doaz medikura eta antidepresibo bat ematen zaio, hori ez da bidea. Orduan nola konponduko dugu adreilu baten arazoa kainonazo batekin, ez? Tapatu besteekin ez dugu egiten, ez? Estali. Eta estali ez dagokion botikarekin, ez? Orduan personaren beharra beste bada. Ansidadean zer sortu du? Ikasketak edo bere izaera edo bikoteak utzi diolako. Orduan ez da gauza bera. Tratamendu ez da berdina izango eta beti ere apoio sozial, emozionala egon behar du. Ez da konpontzen pilula batekin eta listo. Beste uste okerra. Arazo larriak dituztenak baino ez dira suizidatzen. Aurrek eta nerabeek ez dute bere buruaz beste egiten. Hori da beste tabu esaten den ez da hitz egingo honi buruz, eta hau da diskutatzen den beste informazio bat, ez? Da Alzheimer bezala, adin guztietan gerta daiteke, da garunaren narriadura bat. Orduan, hau berdina, ez? Argi dago. Areagotzen nahi dena da txikiagoen artean, hori da kezkatu behar gaituena, zergatik, ez? Txikiagoen artean. Batzuk diote suizidioak herentziazko osagaiak dituela. Claro, seguro. Gauza guztiak bezala, begien kolorea bezala. Beste gauza bada, gero, eta hau da gakoa, ezitzailea dago bitarte horretan. Herentzia eta gertatuko denaren artean eziketa dago. Orduan, persona ezitu behar dugu, triste izatea eta egunero negar egitea, baina eguna ondo bukatzen bada, ez da depresio hartzen. Eta alrebez, egun batean triste egon eta ezin ulertu zergatik eta depresioan eror daiteke, da bi muturrak, ez? Tartean bataz beste badago. Baina egia da, badagoela zer egin eta ez dela bakarri herentzia. Eziketa bat badago, bideratu daiteke, ezitu daiteke, gorputz eta garun hori beste oreka batera iristeko. Gu bizi dugun egoera eta nola elikatzen garen, bai alderdi biologikoa, elikagaiekin, bai nola elikatzen dugun gure psikologia markatuko du ibilbide horretan. Uste oker galanta hau ere. Suizidioari ezin zaio aurre hartu, impulsibitatetik egiten delako.
Esan dugunagatik ja argi dago ez dela horrela, ez? Aurretik badaude beste momentu batzu, bizipen batzu, persona ahultu egiten duena eta bere garuna, garapen horretan, garapen psikologikoan oztopoak agertzen doaz neurriai batean eta pilaketa badago. Honi erantzun beharko guna, bai impulsibitate da momentu horretakoa, baina aurretik gertatutakoa. Mitoa hau ere, suizidatzen den orok gaixotasun mentala du. Argi dago ez da gakoa. Gaixotasun mental bat daukana, igual ez dauka gaitasuna bere buruaz beste egiteko edo baina askotan leporatu izan zaio, ez da? Gakoa da, zergatik iritsi gara gaitz mental horretara. Egoera desberdina daude, baina osasun mentalarekin lotzea nik uste dut ez dela ere bidea. Egia da, esan dugunagatik eta sare sozialek bultzatuta gauza asko normalizatzen ari dela eta modu impulsiboan egiteko joera dagoela gaur egun ere hori esaten digute komunikabietan, bada, baina aurreko lan horretan ezitu baditugu, edozein sare soziala esan dezala txinos edo euskaraz, personak esango du, hau ez da sinesgarria. Beraz, argi esan dezakegu suizidioa prebenitu daitekeela. Beharrezkoa da beste alde batera ez begiratzea. Entzun arretaz, egon ondoan. 10 9 gazteak saiatu baino lehen, aurrez laguntza eskatu du. Zientzia puntu-puntuan, zientzia borbor. Ongizan? Zientzia puntu-puntuan entzun duzu. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren podcasta. Gozatu zientziaz. Laguntzaileak Nafarroko Gobernua eta Zientziarako eta Teknologiarako Espainiako Fundazioa, Zientziaren eta Berrikuntzaren Ministerioa.